Hasi ginen proiektu baten, 2013an, hainbete arrano arrantzale askatu zuen Eskoziatik ekarri txitak, bertoreak ari gendu zen, zendu gendu zen hemen, eurentzako arrantzan ingen eta, bueno, pasau direz urte batzuk, askatu niko arrano arrantzale horrek, bizitza ziklo normal bat etxen hasi dire, Afrikara joaten, euren migrazio batean, bueltan etorten izen direz, beste urte batzutan bai, eta azkenien, aurten izen da, guretzako, zorioneko urte bat, arrantzale batek, horituko arrantzale batek, izena dekota dana, Roy, Roik bikote bat topaban igez, landa izenekoa, eta aurton bize batera, etorri direz abizara, Urdaibain erdi zen dagoen abizara, eta lehenengoz, niko esan genek ehunka urtetik ona, arrantzale bikote bat, hasi da Urdaibain abize egiten. Eta zorioneko adinoz, ugalketa aurrera doien, eta bai arrantza jarri esan, eta txitak aurrera atatzen dabiz, eta hori da, proiektuen arrakasta itzela guretzako. Horrengo pausoa, erastuntzi, eta hori izango da, uztaien lehenengo hastien uste dut. Txitak, 5 aste daukezenien, ja, lumatute dauzenien, eta ja, erastune jarri aldania. Guk erastunduko duguz, 5 astegaz, eta horrek ondino txitak egongo direz abizan, baina ja, helduen tamaino hartu arte, eta hori izaten daia, uztaien amaierarako jaukiko da helduen tamainoa. Ja, ordureko ja hasiko direz ja egoakaz ejerzitetan, eta ariketa fisikoa itxen, behintzet, muskulatzeko eta gero lehenengo egaldize itxeko. Pentsaten dugu lehenengo egaldize izango dela uztaien amaieran edo abuztuen hasieran. Baiako da momentu bet, Urdaibai txikibiliko dizena, topeko da leku bet loitzeko, abizia izen edo beste leku bet izen, eta hola txikongo direz abuztu osoan ziar. Aklimatizazio modu baten, hemen inguruen. Eta gero, iraile bueltan, zartuko jaki esena migrazioana, batez be pentsaten dugu izaten dela fotoperiodoagaz, osea, gaban lusatzen hasten diren da gune laburtzen, ahiltzen dake momentu bet, hormonetan hasten direz, eta uste da, holan dela, eta hormono horrek eitxetziena da migratzeko joerie piztu. Eta orduen, momentu baten, okurriko jake, Urdaibaitxik salto egotie, eta hegoalderantz botatie. Joango direz, hegoalderantz gurutzatuko da peninsula, uste dugu, eta Gibraltar edo Kadizeko golkoa edo Alboran zehakatu guztien, Afrika nahingo da salto, eta normalien oinarte, gure arrantzalek eizenak, joan direz, Senegal ingurure, Gambia, Senegal, Guinea-Bissau, Malire berdaimaten bat, baina inguru horretara, eta hortxe pasako dabez urtebi. Pasako dabez negugi, helduaro sexuala iritsi arte, eta gero ja, bueltan etorteko esperantziaz. Proiektu guztizetan sartzen dugu beti, hainbat variante. Bata da, ikerketi eta konservazioa, hori eitzen abizena, eta proiektu guztizetan jogune, gero, importanti, divulgazioa, zuk eitzen duzu gozat, erakutzen bidozu, eta gainera modu errez baten. Eta horrek lortzen dugu, jentien kontzientziazio bat, naturi ere, eta batez be, hemen Urdaibain deko guzen altxorrari, eta euretariko batzuk egaztizek. Eta horien artien bat, arrantzale, eta hori erabiltzen dugu, aitzaki moduen, lehen esan duten moduen, inguren dauzen beste animali, landare, ikustezin batzuk, askoz behar arrisku handi jaban dauzena, arranoa baino, konserbetan. Bata konserbetan, azkenien eitzen dugu, aterki moduan, eta beran aterki azpizean sartzetxuz, edo beran, esango dut, beran ego azpizetan sartzetxuz, Urdaibaiko habitat gehienak, Urdaibaiko espezie pilo bat ez ezagunek dizela jente arruntentzako, eta lehen esan duten arriskuen dauzena zenik. Nik uste dut, alegin bat egin bidogule ikertzaile guztiok, lortzen dugu zen datu horrek oso ona direz, edo esan jonak, berdin jozte, baina modu errez baten jentiari erakusteko eta ulertarazteko. Eta gure modu da, adibidez, kamera bat jartzie, zuzeneko bat, jente guztizie aldana inguru horretan sartu, edo kamera horretan sartu, euren etzietatik, eskolatatik, eta ikusi, baina ez bakarrik betxu, harrik ikertzaileek eta biz ikusten arranoak zeitzen da benda, ez, nipe bai ikusten dut. Eta nik ikusten dozenan, nonek arranoak lagundu dutzun, txita bateri, jauzi jako nien janari zen moten, edo esenan ekarten dutzien jatekoa. Hori dana, ikusten dara gugaz batera. Izen da, harri ze, zelako arreri eukidagen, batez be, gure ikastola eta gure eskolatan. Euskal Herriko, nik uste dut, ez da lagartitzen eskola, ez da nazartu zuzeneko kamaran. Eta hori garri dugu pilo bat, ona aurreratzen dagoen jentiegaz. Ze dana, esan dozkue, euren etzietatik ikusi da dela
arrano arrantzalien, Roy eta Landa, euren txitakaz, eta bizi izena dela, bueno, bai, txita albinoan jaiotzi eta eriotza, Alemaniatik, Holandatik, bueno, Europa osotik, Ameriketatik, Singapurretik, Japonetik, osea, izen da, bun bat. Eta batez be izen da, bun bat, ze arrano arrantzalien abize badoz, baina, eta holan kamariagaz be bai. Baina Urdaibaiko dekona da gauza bat oso berezize. Eta da, oso bizizera eta dinamikoa. Guk hemen mareak dekogu, segunien bi lider ikusten da, zelan, ez bakarrik abizian pasetan dana, momentu batetik bestera aldatzen dana, background hori be bai, egunetik egunera, ordutik ordure aldatzen doa. Eta horrek oso deigarrizera. Paisajia, bueno, zer kontauko txut, ezta? Urdaibai buruz. Eta azkenien horrek erakarri dugu, jente piloak. Eta gero, munduen ezagutzen zen arrano arrantzale albino, lehenengo arrano arrantzale albino ikusti zuzenean, hori izen da espetakularra.